Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, bideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatua izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko lege nagusi hau eman diguzu agindu guztien oinarri. Zu eta lagun urkoa maitatzea. Egizu zure aginduak betez, el gaitezela betiko bizira. Zure semen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esaera zaharren liburutik. Eneseme, ez ukatu mesederik behar duenari. Zure esku badago ematea. Zerbait baduzu, ez esan lagun urkoari, zoaz eta itzuli gero. Bihar emango dizut. Ez asmatu gaitzik zure lagun urkoaren kontra. Bera, Federico nenean, zure ondoan dagoelarik. Ez sartu auzitan, inorekin arrazoirik gabe. Gaitzik egin ez badizu. Ez izan gaiztoaren bekaizkeriarik, ez ibili haren bideetan. Jaunak gorroto baitu gaiztoa eta zintzoa maite. Jaunaren madarikapena gaiztoaren etxean, bereikapena berriz zintzoarenean. Isekalariari isekario egiten, apalari grazia ematen. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zintzoa biziko da. Akatsik gabe eta zintzo dabilena, bere artean egia dioena, mingainez inor besten ez duena. Urkoari gaitzik egiten ez diona, auzokoa lotsagarri uzten ez duena. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Jesusek honela esan zion jende taldeari, inork ez du argia pizten, ontzi batekin estaltzeko, edo ohe azpian jartzeko, baizik eta argi mutilaren gainean ipintzen du, sartzen direnek argia ikus dezaten. Ez baitu ezer ezkuturik, agertuko ez denik, ez ezer gorderik. Jakingo eta argitara azalduko ez denik. Begira beraz, nola entzuten dizuedan. Duenari eman egingo zaio, eta ez duedenari bere ustez duena ere kendu egingo zaio. Jaunak esana. Evangeliotan agertzen dira zenbat irudi edo zenbait metafora. Eta horietako bat, behin baino gehiagotan agertzen dena da argia. Eta argiak alde batetik adierazten du Jesus berbera. Munduko argia. Atzerriak argitzeko argia. Baino baita ere argia egiarekin eta jainkoaren hitzarekin, jainkoaren doktrinarekin nolabait ere konparatzen zaigu. Argia baita. Azken finean, ohituta gaude, gure garai moderno hauetan, argia eukitzen. Esan genezake, nahiko argi badegu, argi elektrikoak, oso farola onak, eta modu askotarako argiak izaten ditugu. Baino, pentsatu behar dugu beste garaietan eta beste lekuetan gaur egun ere ilunpetan egoten direnak eta elektrizitaterik gabe eta biziki izan direnak kandeltxo batekin, akaso, su pixkatekin, zenolako ilunpea, zenolako esan genezake leku ilunetan tokatu izan zaie. Eta horietan argi bat ikustea
edo argia sortzea zer gauza pozgarria, eta nola deus ikusten ez da inguruan, bidean ondik dijoan, eta zur non dauden, eta oztopoak eta guzti hori argiak hori dena ikus arazten digu. Horregatik, argiaren garrantzia ere nola batea agertzen zaigu, eta evangeliotan halako, esan genezake, irudi bezala, metafora bezala. Eta gaurkoan esaten zaigu, argia ez dela izkutupean jartzeko. Batez ere, ulertu dezakegu, Jesu Kristo bere berri ona, egia horiek denak ez direla izkutuan jartzeko. Beste lekuetan ere agertzen da, ez gerala lotsatu egin behar evangelioaz, edo ez gerala nolabait ere ikaratu behar egia edo justizia defendatzeaz, beti humiltasun handiarekin, beti errespetu handiz, baino lotsatu gabe. Egia, evangelioa, Jesu Kristo ezagutzeaz eta maitatzeaz, eta baita ere besteen aurrean ez ezkutatzeaz. Ez da ere, besteen gainetikan edo besteak baino gehiago bagina bezala jarriz, hori ez, baino bai lotsari gabe konpartitzeko eta aitortzeko guk jaso dugun bitxi hori, guk jaso dugun altxor handi hori. Eskatzen dugu Jesusi beti hola jokatzen saia gaitezena, argiaren seme alaba bezala. Eta egin ditzago orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki sufritzen ari diren guztien alde. Jaunak indarra eman dezaien, eska dezaiegun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santuan bereziki Jose Miguel eta Isabel, Bernardino Ayerdi eta Jose Javier Ayerdi jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiegun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hartu jauna bihotzunez, zure herriaren eskaintzak, fedez aitortzen dugun egia, zerutar sakramentu honen bidez lor dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jainko ahal guztidun betiereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zegoen gizalia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, oz betean kantari.
egitzazua da santu ogia du hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dira. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Alarean zure serbitzari onartu gehituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzada. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure giza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santuarekin, Florentzio, gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Bereziki Jose Miguel eta Isabel, Bernardino Ayerdi eta Jose Javier Ayerdi. Errukizak izkigu arren guk, guztiok, betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Zue pakea. Jangoikoaren bildotxa. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Egin ezagun otoitz. Indar berritu jauna etengabe zure laguntzaz, sakramentu honetan janaritu dituzunak. Ospakizunean ez ezik bizitzan ere, zure salbamen egintzaren fruituak jaso ditzaten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Hala,